Hemen gaude gaur alfombra gorria jartzen, bai hemen eta bai Victoria Eugenian, eta azken ukituak ematen ja zinemaldia hasteko. Ere lehenengo urtea da zinemaldian, eta tokatu zait prentsako akreditazioak ematen egotea. Gaurko egunean oraindik ez daukagu estres gehiegi, ze hemengo jendea bakarrikan etorri da, eta ez da jende gehiago aurkeztu, ze oraindik ez dago pelikularik eta ez daude paserik bihar arte. Eta preparazio oraingoz ondo doa, bihar estres gehiago edukiko dugu, gainera atzerritarrak eta segununa bihar etorriko direla. Eta oraingoz ondo daramagu. Azetere gara biok, ETV-koa gara, eta ikusten duzuenez justo raitzu momentuan hartu ditugu akreditazioak, eta zer ingo dugun Marina, hemendik aurrera? Hemendik aurrera 10 egun dira, 85 ari naiz hau kubritzen eta beti ilusio berbera. Gaude hotel Arrizulen, kasu honetan hotel Kursalean frentean dagoen hotel txiki bada, 2 logela dituenak, eta bihar hasiko da ja festivala, ja jendea etortzen hasi da, eta batez ere ikusten duguna da kanpoko jende asko erakartzen duela, batez ere Estatu Batuetako jendea, australianoak, eta gogoekin gaude.